oilaskoa ikera herri goxoa dago, baina oilasko ona, ba aldakiu nola ezagutu eta antzeman, ba gaur ezkaratzean sartuko gea oilasko eder bat prestatzeko betiko antigualeko eran. Guazen? Bueno, gaurkoan ezkaratzean presentzia importantia. Mariasun Zaloña. Bueno, nungo baserrikoa. Atxaldeon, Mariasun. Ni mitarte garai baserrikoa. Areantza auzoan, Aretxabaletan. Aretxabaletako Mariasun etorri da, gure ekoizledan Lurpagoagan ama. Ama santu, Ze nik emakume hau asko entzun dut behataz, bere txoixotaz. Bai, maina bat, injekuak eta itxen. Eta itxen, guain dio. Eta guk gonbidatu nahi izan zaitu, zuk guri kontatzeko bizitza zer dan, basikamente, Mariasun. Bai, baserrikoa, nik beste ezer ez dut kontauko baina. Zuk zurea kontauko zu. Azokak eta baserria. Hoi da, eta nik galdera hau danai botatzeiet. Zuk sukalde eta gero fregatze aldezu. Bai, hori be, bueno. Idin behar, ez da? No. Hemen ez dauku arginano bezala zeinek guri fregatuko, ez da? Ez. Gaur Mariasunek ekarri digu errezeta bikaina. Oilaskoa txerri gantzakin gixatuta. Koipia. Gantza, ez dakipa, gantza, igual deituko noskio... Igual beste parte bati, ez da? Ba, oilaskoa txerri koipekin gixauta. Ikusiko zue, ze zora herrie. Osagai gutxi. Bai. Oilasko on bat. Hori da. Txerrin olioaren ona behar do. Euskal txerrianak. Euskal txerrian, gero kontauko izu goi dana. Jarriko jau ospine, ura, eta gatzu ipertu ingo deu. Bueno, Mariasun, orduan lehenengo, zartaile berotu esan diazu. Bai. Ni gaur asistenta nago. Bota, txerrikoipea. Txerrikoipea botako deu. Barkatu, Pasau. Eta haure gertuatu ingo deu, ala? Bai. Haure, bai. Honei gatza eta... Hori da. Eta ni honekin, hasiko gea, klaro, lehen esan dezu. Euskal txerri, Bai. Aha, amiga. Zuek baserrin... Desberdina di, Euskal txerriak daukon koipi eta daukon grasa ona da. Ona da, ondo jaten dolako. Gero, karo, kanpuen David zeurape. Claro, txerriak. Guk esan deu nungoazean, eta ze baserrikoa. Zeatik ekarri deu Mariasun, baserriko bizitza, ez deulako guk guain inventau. Ez. Hoi ja inventauta zean. Hori don. Eta askotan hitz egiten deu jasangarritasuna, eta hoi dana, baina baserritan lehen, hoi hola zan. Etxien nauena zain jute eta etxien nauena. Eta kalidadekoa, zuk janbartzen duna bestei ematen zenien. Hori da. Eta karo, txerri hauek oso ondo jandu, Bai. Eta oso ondo jaten du, Zagarrabe asko jandaue, hautengo udazkenien. Ze honak daren zagarroiek, Marabila die, Karo, eta txerri ere gaur egun badaukazute zuek, eta adibidez baserrin, txerrie betidanik ekoiztu dezuek. Bai. Urte batzuk hor jatetxi eta euki gauen nien, claro, orduan beste lan batzuk gauken da. Bai, karo. Zuek baserrie ekoizpena. Bai. Azokatan, baina hori izan arrasaten, bizi zen gainien. Bai, hori da. Baina autopistan gora beran. Mundu aldatu zen, Alaxe da. Hori da. Mundu aldatu jaku. Hori da. Eta topau bizan gauen, beste baserri bat, salga, molda. Bai, eta beste baserri bat egon berri zantzen duten. Bai, eta han zabaldu gauen nekazal turismoa eta jatetxea. Lan batez. Bat, bi, hiru, lau, bosta, gehi ore bai. Eta hiru aur bauniokaneko txikiak. Karo baiet, ez aspertzen, danak. Hoi da. Lanien eta, bueno, eta topera. Amainarreba, bebai, langile. Bai, baserri baten laguntzeko. Familia handia izaten zan, ez da? Alaxe. Ez zan bakarrik familiko hiru. Ez. Hor beti zeon jendea laguntzeko prest. Eta guztua bizitzeko ere bai, ez da? Bai. Nik ulertuta dauket gaur egun lurrek ere euskal txerri eukitzen dola, ze aprobetxatzen do, gazta egiten don? Gatzurie. Karo, nik itzein dizuet, jasangarritasune. Karo, gatzur hori
oso kontaminantea da, kanpoa Bai, botatzen balin badeu, bai. porque azidoa da, Hori da, ezta? hori da. Karo, da, separatzen dana solidotik gaztaia Bai, iteko. hori da. Baino txerriri, Buah, da, Maravilla. guzteta jate, asko guzteta jate. Txarri eta bentaja iten daue. eske proteina asko Bai, dauka. oso. Eta oso indar handi ematen dien gauza bat da, ezta? Bai, alaxe da. Hori da. Halaxe da. Eta claro, gero hause gertatzea zuk olio hori ikusi, ez Bai. dauka, eske zikike Zebez, bate, zebez. Da olio bat, ausaitzeu, Bai. zogoxoa, Mariasu. Bueno, Bueno. hasi marko dugu errezetakin. Bai, Venga ba, gatza. gatza botako dugu, oso ondo. Oiazkoei, Gatza handauket baita ere, hartu hortio bai. potea. Venga, bai, bota ingot. bota zuzure Vale. guztua. Oiasko ona esan deu, txerri Bai. onare bada, baserriko oiaskoke baukie berezea. Oh, hoxe bai. Zueke oiaskoke bai? Bai, olio batzuk Bai, eta... batzuk. Bai. Barazki sobera jate goiue. Bai. Dana jate itue. Atzo be, hasi ekarri nauen da. Eta za nola gustatzen zaie? Bueno, pila bat guzteta jate. Ondo jan, lurre ondo moitzen du gainea, Xixaran bai. bila. Bai, axerixen... Bai, bueno, reklamu die baina. baino. baina... Bakizue, la viña del señor, Etzaia. etzaia bai, baino Etzaia. beak ejanin beharta, Hoi da. Piperra da, hoi botan ez du, Hola, zer, hau, hola. Hola girau, Bai. eta beste lan ikin goizut, porque honek Eixo, berezea bai, dauke, horrek, ez pentsa? Bai, Bai, dauko bai, bere bai. Trukotxua. Hoi da. Eta oiasko bat, asko on estaude. hau, hoi da, Bai, listo. Oso ondo. Gazpipertu tengo deu, pixkanaka frijitzen jo. Bai. Tori, errebe ibili. hobeto. Bai. Bestela gero, bakizue. Hoi da, Dio, guain. berotxo. Kaina pixkan bai, emango emon. Oso ondo. Emon. Eta errezeta hau dauke zaporea batez ere. Ze Bai. oiasko honak zaporea handie dauke, egie da landako oiok askoz gehiago muitzen diela eta gogorxegok izaten die. Hori da. Kosta iten da. Supermerkatutan erosten dien, Bueno. flojo hie Bai. baino, Bai. Ze karo, oiaskoa, Bueno, hola xe botako. hola ondo, Bai. pixkanaka jungo Bai. gara. Oiaskoa, zuntzea baten, kaiola baten eukitzen bazu, karo, mardule atatzea, Bueno. karo, Bueno, dauko zeikusirik. Ez dauke zerikusirik, hoi da. Baina, Dauko karo, zerikusirik. gantza hauzuek zaporea emateko ibiltzezu, ezta? Bai. Beste kutu bat emute utzo. Eta zuek hau, jatetxen prestatze altzen duten errezeta bat zan. Bai. Kontetan badutzut, maritxuka joi baten, Ara, baten. kontuk. Karo, un lagun, no, bazien komedorien. Bai, Eta behin gauen, badanen dako berdin menu bat. hori da. Eta betxeko jaskue. Bai, Eta kao gaztiok erdi, erandardi, bueno. bai, pixka pasata. Bene, aquello que era gallina vieja. Gai, hoi esan altzizuen. Bai, batzuk, batzuk. Zu, ez altzinen zarta gekinata. Gallina vieja. Ai, Baina, jakinez, ari tieto inbijako lari okeliei, azurrei tieto inbijako latakal. Ai, eta pixkat, moitu bardala, asuntoa. Hori dopa. Hori da. Askotan hoi pasatzen da, ezta? Baserriko jendea eta kaleko jendek hortxe dauke talka bat, Bai, txoke, ze ez txoke. de ulertzen benetan Bai. nola bizidan jendea Hori da, baserritan, hori da. ezta? Nei grazia handia egiten dit lanea juten dienok eta fitxau egiten duen. Bai, Mariasun, bai. sartzeko orduan, Barkatu, tateatzeko orduan, bai neska. Eta karo, guk orduk eta orduk pasatzeikeu, Kontau barik. sukalden, baratzan, ezta? Kontau barik, horre, ezke, hola, baserrixen ezin da. Hori da, Ezin da. baserri dauzka beste bentaja batzu. Bai, Deneti bai. daukazu, Gure baduzu, astelen baten, jai hartuko zu. adibidez, Bai. ezta? Baina- Hori da. Baina lana beti dago. Hori bai. Bueno, Ezta? Bai. jare inbier da, bueno, balde. Hoi da, eta Bai. zuk adibidez, baserrin, bueno, bazen dun sozio majo bat, Bai. ez da, oain Bai. faltatzen zaizuna, Bai. eta falta Bai. botatzezuna. Bai, asko. Nola zon izena? Vicente, Vicente Zegeio. pagoaga. Vicente Pagoaga. Hoi izan gure Mariasunen Bai. sozioa, Bai, ez da? hoxe, bai. Bueno. Eta horrek ba omen zeuken gainea jarioa, Bai, horixe, bai. Eta jendek asko estimun. Artzai eta biziko zan degurixen. Bai, eta hontza,
ematen zen dituzten zuen hartaldeketa, ez Oin da? behar eruteitugu, baina bai. Baita ere, Baina karo, bera ze- maite hauen apila bat. Eta angoran pasatzen zon behaku da. Bueno. bai, Eta guk, onjokan arrasaten bizi ginela. Bai, Ume txikiak eta gu azokara, bera negotezan ardiekin. bai. Eta larun bat atzaldien, Land Roverrin igote gauen amainarre bat, Danok irumiok sartuta. eta danok domekailun kararte. Hoi da, eskerrak Dantxe paseta gauen Hor- arte buruei. ertzainaik eta etzala ibiltzen, kotxetik danokan, barru sartuta. Tardixek edo txarrixek erun bihar bazien, Baten bat ere, bai, hori da, eruan. bai, hoxe baiet. Bai. Zer guztua, hango Eta gero ikaldetan. azokatan asko ibili gare, asko. Bai, ez da. Bai, Eta zuek amaten zenuten, guk ordizin adibidez, bai. nik ezautu nun garaiaitan, arkumek eta bizirik ematen zien, eta txerri ere, bai. Kontauko txut, ez da ixie, Hola ere ibiliko Kontau zineten. tontoko ixie da, no. Nei tontokerik asko guzentzezi, oso importantek iruditzen zezki, Maria Son. Behin arrasaten, Bai. bizi ginela onjokan, enda, arkuma mordotxue, Bai, eta zausten gizonak, hemen karnizeruok, zaula bier edo neiko aukiela, bai. eta zausten ordizere panbiko zara. Ara, Goxeko bostetan, lekuta jumarko zu. bai, hartu Land Roverrien, eta benga, eta esan dutzen da, ze eskatu o zer, zer ni Hoi da, hola, ez? a ber, Ordizikok ze emango due? Eskondu arte barrez azoka konturik ez nakixen, Batez, gero claro, ikasi nauen, gero danak ikasi gero behar. gustau barrez. Enda, zausten, bueno, horreik kantidadi horreatik, Bai. honen beste emuten bautzue, eskaintzen badutzue, emon. Ondo. Ailegau nintzen ordizire, Bai. goxoko xeretan, zera lagunen nintzen, udaltzen guaz. Oso importantea, Ustu, udaltzaina launitea. ustu bilotxok, baina kotxie aparka hundizan. Bai. Zu mesede zainuk uste zu arkumo. Da, Bai, fan lasai. Hoi da. Zero, bueno, zeroi aparkau kotxioi. Hoi da. Da, bueno, ninguen, beste andra bat bezaune, nungo Bueno, punta bateko eta, baten bat behintzet, bai. hoi da. Da, bueno, da puntuko. Bueno, hasi ziren, zeo karnizeruok eta betortzen da. Bai. Hola, eta, batek honen beste, hartin, sondio beste bat, eta, Bueno. bai, Bai. honen beste. Bueno. Venga, aurrea. Eta? Haide, Hombre. Emonotzen, da sortzietako etxien. Osea, que azkar intzen duntzuk ordiziko periko bueltia. Gizonak esaten dut, noa urte untzue karnizeru horrek esan pruntziora ala. Hoxe, ban, Esan eska, zen, ikusi? Ez, ordizirin joa jaunaz, da honen beste eskaini duzte eta hemen nator. Eta kotxe aparkauta. Bai, Eta hori da. kotxe aparkauta. Bueno, gaur egun imposiblea da, Mariazu. Ota Ai, da ai, olako celebre keixak asko dugu, Zema kontu, ez da? Bueno, Ez que nik uste hortako uniek mateula. eskola erueteko denporea zetorri etxea. Bai, gainea, Hori da. Hori pasatzen Hori zen da. baserritan. Claro, umiek Ume, eskola bai, eruen enbidia, ematen alguk ez gauken zien, autobusik. Batzuk gero aztu iten zituen. Bai. Nere laun bat ola ibiltzen zan. Gurason gora eta bera eta gaur hemen nao. Gurason zai, etorrikoa baten bat nebila, Hori da, Oire pasatzen zan, hoxe. Atzaldetan hori sarritzen guriei be, paseta atien. Ogixeiten, ero hartan edo hortan berandutu. Depora jun, hoxe. Uniokean kalien Bakizu, eske ardiketa behiken duen. ezin da kontau orduti Hoi da, hori. hoi da. Ezin da kontau. Bueno, Olako kontuk Olako edo. kontuk, bai. Da gero, bueno, azokatan, bai, Santa Masegunek eta Bai. San Andres egune Ibarren. Importantiek, Bai, horret janeta pangare. Bai, ez da. Da, Zumarra gara be bai, eta Ze ondo. Bergaran be bai. Jende asko San Martin ezautu egunean, olare. bai. Olare jende asko zautuko Asko. zuten, Da ezta? gero nekazal turismoan be, jente asko ezautu dau, eta jente jatorra. Bai, ez da. Asko, eta... Kanpoti etortzen den jendea gainean ikusten etortzen dela gogokin, Bai. ez? Ikasteko eta... Bai, Ni hemen ikasten nahi naiz. Gu aigea hemen, hau ondo Bai, frigitu, ondo eta gabe. kazuela pasatzen aigea, Kontu kontari aigea, baina gu lanen Bai, gare, lana be bai. Hori da. Bai, ondo. Eta gu bitarten igual, nahi bazu, Kipulak. tipulakin hasiko Vale. gea baita ere. Venga, hau Bueno. hemen apartauko deu, Mogiroko naz, hemen. eta lehen esan dizu, guk hau pixka frigitu,
kazuelan egin al nahi bazue, baita ere leike, ezta? Zein? Kazuelan frijitzen jarri, eta bea hortan utzi. Kipulie? Ez, oiaskoa. Bai. Oiaskoa frijitu halko genduke kazuelan bertan. Baita, Baita, Nahi bai, beste momentu Hori da, baten bai. esango duzu, bai. Guk hemen zuek ondo ikusteko, egiten deu, olaxe. Barkatu, Bai, lasai. Ez du dana kanpoa bota bar da, Mariasun, Bakizu, katuk eta kanpoa botatzen ditun bezala, txakurre hon guztie kanpoa bialtzen, Hola, igual. Kutxuteaz, kanpoen. Eta zuek adibidez, agroturismoa zendutenen, ardiakine seitzen zenduten? Bai. Eta hor adibidez lehen komentatzen haitu geha errezeta honea eta baina arkumeak gixatzea altzen duten zuek. Erreta orduan jatetxerako eta erreta. Oida. Baina, alargo, Vicente hilagero, Bai. Nertien, baina, karo, arkumi erreta momentuan janbida. Jan behar da, bai. Bestela ja ez dauko... Ez dauke grazik. Hori da. Claro, Eta beste pastore batek, Bai. Eulali, matomai. Bai. Eulali, entzun den osbaitzen da, zen zuk ipini izan dozu bizaute eta hola. Bai, esango dutzut, Ikusten. Eta oin, bueno. Bueno, eske guk gure artene kozinerak, ez dauzkio tontakerik. Ez dagoen bezala, rezeta esnia, ez. Guk hemen dena partekatzeko daukeu. Ulertze zue, eta orduan batei galdetu ezkio guztua esan, eta guztua kontau, Eta hola aberastu jengea da, nok, ez da? Ni jungo naiz bitarten mozten iruditzen zazu. Bai. Tipula, esateo Mariasun, Hau gorritxau niri geixo guztau. Bai, gozogo, bai. Eta Juliana finen ingo deu. Bai. Hau apartauko etzuek ikusi alizateko, eta orduan hemen ingo deu Juliana finen moztu. Karo, tipulakin gero ingo deuna da, aprobetxatzen olio hau ingo deu erregosi suabe. Karamelizau esaten zaio. Baina azukre gabe, Guk ez dugu azukre behar hemen, Batez gainea. Eta orduan zuek kontu oikin, karo, eskenik, ezautzet adibidez, arkume gixaue, sepulbedan iten duen bezala. Eta han egiten du tapa jartzen die, eta ure gainetio, eta hola ez da evaporatzen barruko ude. Zeiru itenzazu, Ja, eta hori laban edo? Laben ez, zutan, ekonomik suabe utzi, eta izu, zeko soa holare bai, Izango da. Hemen deno dauzkeu gure misteriok eta gure trukok, ez da? Bueno, eta zuek, sagarrak bai, desenteukiko zen ituzten? Bai, Bazen ituzten, Bai. Eta dulzea ikentzen duno, oze ikentzen duzu, postreare ingo zen itun. Bai, orduan txerako, komedorien sagartarta, eta bai. Eta oidanak, Oidanak txien, postripe danak txien inizen jugu. Orduen denboran, Eske, ja, oitako jatetxo gutxi leizteie. Baina orduan kontau barik zukaldi eme. Bueno, baina nunbaiten pasabar da denbora, Baratza eta bat danetik txien. Gaur egun crossfiten pasatzen du eta gimnasion denbora, Mariasun. Ez dauko Neire ena izoso zalea, nire oitakoa, pentsa. Zure gimnasioa juteltzea? Ez. Zertako, margiago gimnasioa? Zartzaru eta Zartrosiz. Zartrosiz aldaukizu. Bueno, bai. Lepuen zausten artrosiz da bai hori zartrosiz. Bueno, oidan bita arten ez bare gaizki, Horre, beti be mantenimiento egiten dut la makina batzuetara, aztien behin jaga. Bai, ojo, cuidao. Mariasun ni baino gehiago juten dara. Bai, baina zugazti zara, neska. Bueno. Bueno, orduan, gu hemen tipulakin nahi geha, baina hau ja desente frigituta daukego, ezta? Gurosu Bai, pasauko pinzak, itzu, eta pinzak, eta nahi batzu jun hori hor jartzen. Eta ikusten duzu hemen dena dala, suabe, goxo, eta mimokin inda. Bai, suabe. Nehar batzuke botatzen jo, tipulakin, Odolozin dako da, zenbate egiten dugu. Bueno, eta guain kontau jazu hoi, porque, karo, ni guain dik ez te probau zure txoixoa. Eskau nion zure semei, Ekarri dut zut, mira, ekarri ditela. Ojo, ez gordaituen, baina baten bate gordaituen. Hoi ez tezu ikusiko zuen, guain dio ez. Ontxe, zati goxuenak, guk zate utzau agandatzen nian. Eta zer da agan?
isegite da zen nien. Sikatzen jarrita. Ai, Zenbat ja, ikasteten nik hemen. bixerrero jarretira honbidea. Ondo. Ja, sekatoria eta. Eta nun jartzen dituzue sekatzen zuek? Ganbaran. Ganbaran. Baina korriente handisekin, Hoi da, gure Bai. ganbarak olako dielako. Hori da. Irikita. Bai, bai, Aizea da. ondo pasadeia, bai. eta earki Eta dana. gualdisek, karo, Bai. aixiok txarrak izan die molestu, baina Bai. hartarako oso. ona. Oso onak, Oso onak. Ego aize sekauitio, Bai. epela dieta, Bai. ez di humedadea uzten, da Bai. orduan ba, ane, ez da Hori da, zuazu humedadie dauenien orduan da txarra mendebala. Bai, Esaten hori da, dana, mendebala ez da, hori da hori txarra. bai. Bai, ze horrek lizundu ingoitu. Hori da. Karo, bai, Eta bai. zapori eta ja dana Kambia aldatu oitea. iten da, Bai, aldatu. bai, arrazoi, Aldatu arrazoi. iten da. Eta zuek noiz hasi zineten ba, odolkik eta txoiz egiten. Ba, bueno, a ber, guk arangurenen, biziginela, Bai. txarritxo asko, ba, sokatarako eta itxegituen. Bai. Odolostiok eta gero, ba, fangitzen nien urkulura, bueno, Bai. beste basarrira. Bai, Bakaro, urte batzuetan, ba, ez gauen euki denporarik hartarako. karo. Komedoriaz da... Baserrie fundamentun jarri, Bai, umek, bai, gauza asko. Baina, Mariazu. ba, gero, hasiko bitzen, beti gure hauen Bixentek, txarrin bat, bai. Gero, etzan ailegau, bera txarrixoi Bai, esauketan, ez, etzan bai. ailegau. Baina lurrepe, ba, txarri bat, eta... Bai, baten bate, bai. Da, bueno, ba, ja urtetxuak. Bai, urte batzu badamaizkizue. Bai, honezkero sortzi bat. Fama edo. daukie. Kriston fama. Bai, Ni honea eskuetatik iritsi entzen nintzen, daue, bai, eskuetatik Hoxe entzen besteik, duzue. eske hoi da, ez dare? Eskuetatik entzen duzko, ez dakit ez da geu izetiatik edo... Ez ez, ala da. Gero, diferentzia hundixe dauko, piper txorixeru etxekue badabe, Totalmente. Oso ados nago horrekin. Eske gero hoi pasatzen da, ez? Claro. Gaur egun dena industrian iten da, eta mimo gabeiteie gauza asko. Bai, eta zikatzen daue piperrabe, labatan da, olata... Eta erreitea, eta erretzen kolori bali... eta dana, ez da berdine. Eske hola Baina, da. karo, urte batzuk, beti urtiak be onak ez die, Egiera, bai, hola die. Baina, igez be, urte ona izan Eta zen. zueke, pipertxorizedua, ganbaran sekatzen jartezue, Bai, bai, eske ganbarak die lekun magikok, bai. eta hortxe itea magia. Udazkenien, lehengo danak kordatu, Bai, da, ba, hori ben lan eizaten. hori lana izatea, karo, eske... Bai, hau dela artesania. Artes, dena, hori da, baina horregatik da Bai, ona. oin bajatu igual lehen Hau- oso apurtxo bat, bai. gero kipulie hasi bio Vale. gotxe, ezta? Hau Parkatu, nahi zu lehenengo jartzea, Mariasun. Hau martxan jarriko deu, iruditzen zazu? Bai, kausu berdinien Hori da, indiurana. bai, baina lasai. Vale, Gu moldatuko gea, porque ganbara magia dauke eta telebistake bai. Vale. Orduan, Hau guk eitxe. ja oliotan frigitu deu, txerri oliotan oiaskoa. Eta orduan, honi guain, ze jarri behar dio. Urbinegrie, botako dutzu, la saltza. Saltxatxua egiteko, bai? Perfecto. Hemen, Oiazkoa. olio pixkate botako jodnik, ez da? Igual, pikin bat, Apurtxo bat. Apurtxo bat. Apurtxo bat. Ze hemen gutxi Bai. utzi dago. Orduan, Apurtxo pixka bat. botako jod. Bai, bota bertatik. Venga, eta zuk esango jazu, zenbat Bai, bota behar diogu. Hau, bestela... Bai, bestela gehituko da, hori da. Ez, hori bie dau. Bai, gainea tipulak ez du asko behar. Bie dau, hemen bie dau. Venga, holaxe. Orduan, saltza honen grazie hause da, Bai, bai. Koipetxu hau, eta gero, ozpinak ingo dio, zapore Holaxe. altxau, Eta bigundu, eta hola. hori da, azidotasun Bai, horrek iten do, holaxe. aragi Holaxe. biguntzea, lehen itzein du baita, txakolin ere batzutan botatzen Baite, zaiola, baite. Txakoline be, bai. baina Bai zen. gaur pentsatu deu zuei gauzak oso errez jartzea. Eta orduan, guk sagarrozpine botako jau, Bai. ardonare izan leike, ez? Baite, Txurie, baite, bai, betikua, Bai, bai? Txorrota da bat. Bai. Bota. Venga. Hola, txorrota da Bai. majua, Bai, Eta vale. Igual, haure mesutxu. ezpadeula limoiare bota leike. Kostakok balin bazeate eta limoia balin baukezue, Baite. baitare, Zagarzatitxo batzupe. Sagarzati batzu. Ai, ze goxoa Gero horrekin. patatatxo batzuk. Bai. Oso ondo. Está bien. Eta guain ure botako Ure. dugu. Urez estali ingo dugu. Bai, Bai? hori da. Venga.
A ver. Vale. Venga, hortxe, holaxe. Eta orduan guk hau orain egingo duguna da irakiten euki, Bai. irakiten hasten denen pixka bajau, Hori da. Bajau Eta eta suabe egosi daile. utzi lasai. Bigundu daile. Hoi da, bigune da hon arte. Hoi asko bakoitzak bere misterioa dauke, bai. orduan zuek ikusten junbarko zue. Guk hau egosten jarriko deu, eta bitarten tipulakin Tipuli, jarraituko. bai. Bai? Hala ba, ointxat. Ba, oin kipulie. Venga. Potxaukou, suabe. Oso. Ondo karameli zaudeile. Hoi da. Eta hau gero saltzarako, oliasko saltzien dako, honek goxaketan dau pila bat eta. Pilo bat. Bai. Egia da. Bai. Eske tipula gabenik ez dakik kozinatzen. Ez. Botai zentzou bebai, zagarra purtson bat. Goxatzeko ere bai ez da. Gero patata txon bat, bebai, hola. Nahi izan ezkeo, Bai. bota leikezu, Hori da, hori da. Guk egin behar deu, ereik sentzillona. Batzutan, nik beti esate hau, sukaldaritza irakasle bezala, sentzillona edo simplena izaten dela komplikatuna. Ze behar do, bere denbora, Bai. oso produktu ona, eta teknika ere bai, oire importantea da. Hemen gaz pixka botako aldeu baita ere. Iruditzen zatzu? O gero? Gero igual. Venga, vale. Sosa zamarrona, da, zutze Ah, botaten baina. zoza altzea, klaro, hola, hipertentsioik ez eukitzeko, Ez, ba horixe zaintzeko apur bat ez eusten gatzata. Ikusten, eta orduan, ba, karo. Orduan Orduan honi. botikarik hartu barik. Batez, Aldala. ez tezu batean Ez, zen. momentu Ikustezu ez da, gaur egun arte, ikustezue ondo Gaur egun jatek arte. eta lan asko itek, hoi importantea da Lan baita horiek. ere, ze ondo mantentzen zaitun bizitza hontan? A ber, Mariasun, a ber. argizare bazu. Ai. Bueno, menditxi huelta baten, aztien Importante behin. baita, etxeko kutzian. Lagun, bai, organizaute Oi itxi, da. bazkaixoi. Taperroke martxan, Taperrak bai dut Bueno, Taperrak martxan. bueno. Alde guztietako, baina bueno, organizaute Bai, eske organizauta- Aldan bitxertien Bai. lagunduta, zeingo ba. Bestela etzean lasai jungo eta mendia, Ez, karo, hoi ez, pasatzea. Ez. Ordu nabengo dugu suabe utzi, eta potxatzen jarri. Eta hau prest daunen, eta hoi asko prest daunen, bukatuko diteu danak batzen. Bai, ala da. Ondo. Ordu, Halaxe. oain pixkaten itxoin. Hoi ba minutu hola. Bueno, Mariasun, gixatu deu, Bai. hemen ja hoi Oiazkoei. askue, Bai. tipula karamelizatua. Hori da. Hau importantia da, ze Kolore polita hartu dau. bai, morea gainea eta Horre barik azukre eta- naturala ona. Hori da. Eta orduan hau guain horrea botako Bai, du. Venga, bai. a ber ba. Oso ondo. Eta guain hauzuk nastu ingozu ondo. Bai. Venga, fenomeno. Eta hau dana batea pixkat, irakin ingo du baita ere, ezta? Baite, Hori, nastu zazu baite. hor, gustoa, Baite. hoi da. Eta ez dau misterioa hundik gehioik, Ez, ez da, Mariasun? ez, ez. Eta tio, bizitzan misterioa zein da? Generue hone eukitzia. Generu hona ukitzea, bihotz hona ukitzea, oire importantea da. Baite, gente ona, Hoi da. gente ona. Eta gustoa jatea. Eseitakon, Bai. gustoa jan. Oire, importantea izatea. Bai. Hoi da, meneitxo bat emango jo bola, hoi da, venga. Eta, bueno, hau da, ikeragarri. Txura errakin. Oso. Ikustezue osagai oso gutxikin ze gauza ederra egin daiteken. Saltzatxu ebe. Bida. Eske mogimendue, ikustezue? Mogimenduek. Hori da. Hoi da, bizitzako grazie. Karo, bakaio pilpilen itezunen muy bien. Baina haure, bueno, pasada. Bai, Zoragarri. bai. Eta, listo, akordau, baserriko iasko ona, txerri olio ona, Bai, txarriko ipea. eta tipula, eskestauke gehiago. Denbora, Denbora behar da, eta alba da ekonomikan. Bai. Ekonomikan da Eta nobea. inguruan egon norbera, be? Zaintzen. Pasaran, Bai, baina hola erre izaten barik. zanala. Bai. Sukaldenan, etxeko sukaldean ibiltzea, Inguruan. ume atenditzea, Baitxe. oio jaten eman da buelta, Bai, hoxe, bai. holaxe, onguztie. Alaxe zan. Eta onguztie lapiko ebi da. Bai, Bueno, hau platerea eman barko bai, dela. ondo. Venga.
Kriston pinta, Bai. Zure edarrekoa. Mariasun Zaloña, hemen txeuki deu, kontu kontari, A ber, gure maistra, eakusten, maestra, Hombre, txikia. Mariasun, bai, txikia, baina eskasa ez, Hoi, hango herri baten nola esaten Bai, dugu, bai, txikie hala. bai, baina eskasa ez. Eskasa ez, hori bai. Hori da importantena. Hori esari badauko. Eta holaxe, plater eharra. Zeuk esan Zuen nahi. jatetxek nola zeuken izena? Mitarte garai. Mitarte garai, etxian izena. Etxien hoxe ba. izena aukene. Eske gaur egun denbora pasatzeitu ez, izenak eta topatzen, baino... Ez dagoen. Ui. Oso ondo. Oso ondo. Hau pixkatola junta bingo dugu, Bai, hola dana ondo bai. ikusteko. Bai, Eta holaxe, saltxa pixkak gehiago jarri hor, hoi da. vale. Eta holaxe emango dugu, kolore politia. zoragarri gelditu da. Zoragarri, Mariason. Bai, Bai. Bueno, hementxe Mariasuneketanik esate izueu, eskerrik asko. Eskerrik gurekin. asko, bai. Ezkatzian sartzea, tio, eta, bueno, eskerrik asko zuri, Mariason. bueno. Gure ganaino etortzea, tio. Vale, ba. Txoixok ekarri, Ba, eta hori. gaine errezeta honak eakustea, tio. Vale, ba. Eh? Eskerrik asko, zeuri. Ale ba, placer bat, beti bezala. Bai. Gero arte. Agur.